Bai, bai, horrela da, bai, zen nahi dizut, eta violentzia erotzeia oso gauza seriosa dela. Eh? Serio egia gazo orain dagoen kontzientziarako hori barneratzea? Ba, parte bat da. Hau da, herrianen subjektibitatean dagoen violentziari buruzko kontzientzia oso gauza importantea da. Eta hor bada, zera, hegemoniaren borrema bat, hegemonia kontzeptuala, garantzizek erabiltzen zuen zentzuan. Problema da, zera, jendearen gan, diskurso nagusia heltzen da, edabideen aldetik, eta alderdi politikoen aldetik, sindikatuen aldetik ere bai. Eta denak ados dira esateko ez, violentzia politikan ez, ez eta ez. Baina beste balde batetik jendea kalean ibiltzen denean, bere zinezko kondizioetan ikusten du lana galtzen duela, dirurik ez duela, pisutik botatzen dutela, bozkatzeak ez duela ezertarako balio, lotzagabekoak direla nagusiak, eta egunean hori ere sentitzen du eta kontzientzian badauka. Orduan, iraultzaileen lana, hegemoniaren dako lana, da bere praktiken arabidaz, edabideen bidez, ematen dituen ejemploen bidez, jendearen gan bizirik dagoen zapalkuntzaren sentimenduari, irten bide kontzeptuala ematea, eta ez alderantziz. Batzuek metatzen dute hegemoniaren problema dela, olako diskurso polita egin, Walt Disneyk bezala, marrazki bizidunak eta guzti jendea gurekin etor dadin zerbaiten bozkatzera. Ez da hori, zapalkuntzaren kontzientzia bizia jendearen gan, estatuaren eta sistemaren propagandak, politikak, eziketak eta zera edabidek estaltzen dutena agertaraztea da.